Egunon, bai, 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 bai. Bueno, egunon, ongi etorriak hautzeneara. Urbildu alzaete pixka bat, holan berotasun pixka bat emoteko. Zegero gainera jende hasten da zartzen eta tapoia egiten da. Mi esker, bueno, ba, ongi etorriak hautzeneara. Hirugarren egunera heldu gara, Ekuadorrera. Eta gaurre zabaltzeko gurekin dugu Ilargi. Egunon. Kaixo. Kaixo. Bueno, guk ezagutu zaitugu, ja, pandemia aurretik, ezagutu zaitugu bakarlari giza, iaz ere estrenatu zinen hemen bakarlari giza, eta hain, aldaketa. Bigarren dizkoa, bi urtean dizkabi, eta, bueno, banda eta guzti etorri zara? Bai, hori da, osea, bueno, azkenean diskoa taldearekin grabatua dagoenez, esan nuen, ba, bueno, zuzenekotan ere taldeakin egon alba naiz, ba, hobeto eta ukide suertea, ba, bueno, musikari hauek batu direla proiektura, eta, bueno, ba, ni oso pozik. Ondo, aurkeztuko duzu diskoa, badakit, ez dakit kontzeptuala da, baina, bueno, beldurretatik abiatu zinen disko hau osatzeko? Bai, hori da, azkenean, bueno, nik uste dut beldurrak denok ditugula, ez, bueno, hori errealitate bat da. Eta, ba, bueno, interesgarria iruditzen zitzaidan beldurra lantzea. Eta horretarako, ba, bueno, egin nuen zerrenda bat nire beldurrekin, asko direla. Eta aukeratu nitun horti, bueno, beldurroietatik batzuk, eta inun abesti bat beldur bakoitzetikan. Osea, orduan, azkenean abesti guztiak abiatu dira beldur batetikan, baina abesti guztiek ez dute beldur bati buruz hitz egiten. Eta gero ere, bueno, antzerkiaren kontua bai sartu nahi nun, ze, bueno, nik arte dramatikoa ikasten dut. Eta esaten un nola alda sartu antzerkia abesti baten barruan. Eta, ba, bueno, ba, saiatu nahi zori egiten, sortu ditut abesti bisualak edo, osea, historia izan da, sortu ditu dala historioak, eta gero abestien bitartez, ba, deskribatu ditut historioak horrela, ba, bueno, zuei askatasuna uzteko nahi dezutena sentitzeko abesti bakoitzakin. Erto, ba, orain ikusiko dugu, zea, bizitza den antzerki hau nola ekarrituzun zuzeneko honetara eta diskora. Bale, ba, txalo bero bat, Ilargi, diskoa daukazu azokan zeure postuan, Ilargi, ez da? Hori da, bai, dakat, estan da musikaren plaza 56, osea, sartzen zazten mendikan, dago zetak, kriston kola, eta gero ni nagoen frentean. Orduan, bueno, bani, ba, ez dute urbildu, ni horregongo naiz, hau eta gero, bihar, igandean, eta jazta ez, bukatzen da azoka hor. Ba. Osando. Hale, ba, eskerrik asko. Venga, ba, eskerrik asko, venga, egurre.
Eskerrik asko, bueno, lehenengo abestia hau beldurrarekin dantzan zen, eta bueno, ba, pixka bat beldurraren kontzeptua laburbiltzen duen abestia da. Altzeate hurbildu aurrerago, hotza egiten duela eta horrela berotasun gehi ukitzeko. Ez dugu koskarik iten, ez gea gaiztoak, ez ezer. Eta, bueno, ba, orain, ba, bestiak esan duen moduan, espero dut beldurrarekin dantzatzea gaurkoan zuek ere. Eta pixka bat askeago irtetea gaurko honetan. Eta orain, nire beldurrik handiena aurkeztuko dizuet urrengo abestiarekin, zuekin nigan zaitut. Eskerrik asko.
Bueno, eta azkenean askotan gure albotik olako jendea joten zaigunean askotan pentsatzen dugu ze gustora egongo ginean oraintxe bertan haien alboan eta horri buruzkoa da horrengo abestia zurekin. Eskerrik asko. Bueno, eta orain afinatu behar dut, beraz pazientzia pixka. Berehala eske zaila da hitz egitea, duela gutxi entzunun kontzertu batean eta egia da, zaila dela hitz egitea eta afinatzea. Emakumea izan da ere. Vale, listo. Bueno, eta emakumearen kontua, aipatu dudala, ze beldurgarria den askotan emakumea izatea eta ze tristea den ere beldur hori existitzea. Eta abesti honekin salatu nahi ditut gertatzen diren sexu abusu guztiak arte eszenikoen munduan, ze bueno, ba nik arte dramatikoa ikasten dudan ez hori txarrez badakit zer den hori. Eta sexu abusu guzti horien kontra zuekin txotxongilo.
Casco. Bueno, eta orain ja pixkat gure gizarte mierda hau kritikatzen hasi gehala, jarraituko dugu pixkat gehiago kritikatzen. Eta horretarako urrengo abestiarekin ipuintxo bat kontatuko dizuet, zuekin dominazioa. Afinatzaren kontuak. Eskerrik asko. Bueno, eta aurrengo abestia, abestiak zoritxarrez Euskal Herriko jende askok sufritu duen beldur bati buruz hitz egiten du, torturari buruz.
Eta, ba, bueno, ba, bestionekin ere gaur nago salatzen hemen gizarte osoa. Torturak ere salatu nahiko nituzke, zuekin gorroto, ezakit manu ja afinatu dezun edo ez, bai? Bale, ba, zuekin gorroto. Eskerrik asko. Bueno, eta pixkanaka amaierara iristen nahi gea, bi kanta bakarrik geatzen dira. Eta, bueno, ba, besterik gabe kanta honekin, kanta hau da haurtzarara egindako kanta bat. Eta, bueno, ba, gaurkoan dedikatu nahi dien hemen dago nere ama, nere anaia, nere ize bat osabari. Eta, bueno, ba, besterik gabe kantuak berak hitz egiten du, beraz zuekin itzuli.
eskerrik asko, bueno, eta bain aurrak hemen ikusten ditu dala ebai, pues, behaientzako, ze azkenian behaiek dia usartenak. Eta bueno, ba, ja, amaierara iritsi gea, bueno, ba, eskerrak eman lehenengo gauza Durangoko azokari eta, eta bueno, teknikariei eta barra uden antolatzeagatik eta aukera hau emateagatik. Azkenean, bueno, ba, disko berria aterata eta hemen aurkeztu alizatea, ba, pasada bat da. Gero ere eskerrak eman, bueno, aurkeztu behar dut banda lehenengo, beraz, bueno, ba, eskerrak eman bandari eta behaiek dira hemen ere eskubian, bai? Manu Rufo Kordobatikan, beraz txalo bero, bero bat eantza. Hemen nere atzean Mike Zubiria Errenteritik, txalo bero bat behantzako ere. Eta hemen ja nere onduan ebai, Manu Moro, gitarrista Hernanitikan, txalo bero bat behantzako ere. Eta, bueno, ba, besterik gabe mila eskerre bai diskoan prozesuan parte hartu zuen guztioi, bueno, hemen ez daude, baina Aritz eta Pablo eta bar, txekoei ere aguantatzeagatik, nere neurak, asko direla. Eta, bueno, ba, besterik gabe esan, nahi bazute diskoa eskuratu edo tote baja edo, bueno, hain pixkat promo, dago hemengo estandean, hori esan deten aleno, Musika Plaza 56, sartzen zate hirugarren atetikan eta ikusten da. Eta, bueno, ba, besterik gabe, espero dut kontzertu honetatikan beldurrek, bueno, ba, beldurrekin kontzertu honetan beldurrekin dantzatu izana, pixka bat askeago irtetea, eta, bueno, ba, guain egun osoa daukazute beldurrarekin dantzatzeko, beraz, disfrutatu. Eta, bueno, ba, azkeneko abestia uholdeak deitzen da, eta esan dakoa, mila esker.
eskerrik asko eta eskerrik asko etortzeagatik.